Parisen, Bogotan edo Helsinkin jaio izan banitz, ni ez nintzateke herrigintzara dedikatuko. Baina Azpeitian jaio nintzen eta Hondarribian pasadut nire bizitza ia guztia. Abertzalea naiz eta bakezalea naiz. Herri bezala betetzeke dauden aldarrikapenak dauzkat. Indarkeriaren kontrako posizio irmoa izan dut beti. Eta indarkeriari demokraziatik erantzun behartzaiola pentsatzen dut. Ezin dut onartu ideologia jakin bat izateagatik, kopetan tiroz hil zaitzaketenik. Gure eskubideen zapalkuntza borrokatu nahi izan dut, balore demokratikoak oinarri, beti. Gure herriaren alde lan egin eta herritarren alde eragin. Izerdiarekin, inoiz ez, odolez. Horregatik afiliatu nintzen 16 urterekin nire alderdian.